gaur, urriaren 27an, milaka pertsona kalera atera gara Euskal Herriko lau hiriburuetan, hezkuntzan ematen ari den ofentsiba burgesari aurre egin eta hezkuntza sistema sozialista aldarrikatzeko. Hezkuntza etengabe erreformatzen ari da eta azkenan erreforma honen helburua miseriazko hezkuntza baten oinarria finkatzea da. Bertan ba hezkuntzaren desegitea eta hezkuntzan ematen ari den segregazioa indartuko dira erreforma honek. Honetaz gain, erreforma hauek esan beharra dago elite ekonomikoek ezarri eta politikari profesionalek egikaritu egiten dituztela eta beraz, ba, lehen esan dudan segregazioan eta hezkuntzaren desegitean ba, sakondu besterik ez dute egin. Horren aritik, gaurko mobilizazioak hasiera besterik ez dira izan eta ikasleoi antolatzeko eta mobilizatzeko deia zabaltzen diegu. Horretaz gain ere esan beharra dago Euskal Herriko Instituto ezberdinetan jasandako errepresioa salatzeko modukoa dela, dintez Donostian bertan usan ditzagan polizia institutora bertara sartu zen eta Iruñan adibidez hiru ikasle kanporatuak izan ziren eta barruzkoak.